Amaitu da partidua, saskibaloizale batzuk etxera doaz eta beste batzuk mundialeko hurrengo fasera. We're going to Barcelona. Harrituta geratu dira Bizkaiarekin, Bilbo, Very beautiful city. festa giroa Good parties. eta janaria gustatu zaie gehien. Lot of pizzas. Estatu Batuetako jarraitzaileek animatu dute gehien mugimenduan neurtzen duten bufandekin. Estados Unidos es el país que más puntos de animación ha acumulado en nuestras pruebas con los usuarios. En segundo lugar, Ucrania y en tercer lugar, Turquía. Eta diru gehien gastatu dutenak berriz finlandiarrak. Gazte hauek onartu digute 3 artean milaka euro gastatu dituztela. Thousands of euros. Finlandiarren gastatzeko grina nabaritu dute Ercilla hotelean. Tienen un nivel adquisitivo alto que les hace consumir mucho. Eta Deo jatetxea ere gainezka egon da. Hemos tenido un montón de finlandeses, hemos tenido al entrenador de la selección finlandesa cenando más de una vez. Mundiala espero baino hobeto joan da askorentzat. 6 eguneko mundiala 15 partidu eta 14.000 zale atzerritar. Bizkaia irabazten atera da mundialarekin, baina azken tantua saskiratzea falta da. Egunotako lanari esker turista berriak irabaztea. Batek baino gehiago esan digu berriro etorriko direla. Itzuliko gara.